Garatu dugun lote hau bioiet produktu honen fabrikazioa, honekin lortzen duguna da gaur egun gizartean daukagun arazo bat, hau da, hondakinen gestioa eta nola hondakina gutxitu, aukera bihurtzen dugu, eta horrela hegazkinen sektorean non deskarbonizazio prozesua oso erronka handia den eta oraindik ez dauka beste soluziorik, laguntzen diogu deskarbonizazio hori lortzen. Bioieta lortzen dugu elikagaien prozesuan sortzen diren hondakin ugari aprobetxatzen ditugu eta horiekin erregai berriak egiten dugu. Erregai horrek gaur egungo erregaiekin konparatuz berdintsuak dira, hau da, berdin konportatzen dira eta baldintza berdinak lortu behar dituzte. Eta horretarako oso garrantzitsua da ekartzen ditugun hondakinak gure errefindegian, gure unitateetan prozesatzea, baldintza berezitan, baina teknikoki dakigun moduan prozesatuz, eta gero noski bete behar dituen baldintza guztiak baieztatuz. Hau bai Repsol eta Petronorren konpromesu eta estrategian oinarritzen da. Guk esan dugu 2050 urterako karbono isurketetan neutruak izango garela, eta hori lortzeko bioproduktu, bioieta, biogasoila eta hegazkinetan, baina bai itsasontzietan eta bai garraio astunean adibidez erabiliko diren produktuetan apustu handia egin behar dugu. Hortik aparte, lanean gaude ere bai, deskarbonizazio prozesu horretan hidrogeno berriztagarria den ekonomia garatzen eta baita ere erregai sintetikoak deritzona garatzen. Erregai hauek besteekiko berdintsuak dira, baina lortzen ditugu atmosferatik CO2 hartuz eta hidrogeno berdearekin erreakzionatu araziz. Horrela espero dugu, hurrengo urteetan gure konpromesuak apurka betetzen joan ahal izatea.